Nin beti nire buru gaztean ikustet, baina beste alde batetik onartzet, gaztean ez dala, ez dakit. Gu baino guapago getortzen dienen, orduntxe botako gaituagu ez, ez da hori. Ba, egi esan berez ez zaitokatzen ja gaztean otea, ze 40 urte ditut. Orduan askotan pentsatzen den, baina Josinak eni baino 3-4 urte gehiago dauzke eta hemen zaitzegu. Badia salbuespenak, 40 printzipalesen eta formula egiten duten errati batzutan, badia salbuespenak. Ez dakit noiz arte. Nik amona dauket, 91 urtekin, eta oso gaztea da barruti. Kanpotik ordea, ba, bere gauza ditu, eta aia ibiltzeko ba, problemak inda, hola. Baina, bea, oso gaztea barrutik, hau, barrutik izan zaitezke gazte beti. Irratin simurrak eta ikusten, eta aurpegia ez ikusten. Kertatzen da, gaur egungo irratia, edo behintzat EITB barruan egiten dugun irratia, bai dala ikusteko azken batean, eh? Ze bideoklipak egiten dira, promozioak egiten dira, kolaborazioak eskatzea izkigute telebistako, guaine miluzeagoaz, filandiragoaz, ezakinoagoaz, argazki galeriak gerozta gehiago baloratzen dira sare sozialetan, gure presentzia eskatzen dute, ez pentsa, azkenen irudia ematen dugu irratian ere, eh?